Gere lekuak asteasukoak ekainaren 9-tikan, irailaren 9 irekiko dira 3 hilabete jarraian. Laguntze bali madigu giroak egia esan horrek eragin handia izaten du hemengo erabilpenean, baina inguruko herrietatikan ere jende asko hurbiltze zaigu. Urtea 3 hilabete horietan edukiko du sorosle zerbitzua derrigorrezkoa dana, enpresa batek kudeatzen du mantenu guztia, eta gero taberna ere izango dugu, instalazioak badute bere tabernak. Goizeko 11-etatik iluntzeko 8 arte igerilekua irekitango da. Tabernak aukera dauka hortikan aurrera ere zerbitzatu nahi bali madu. Gutxienez 8 arte behintzat irekita egon behar du. Jendeak bertaratu nahi dunak aukera izango du eguneko sarrera erostekoa edo baita ere abono bat egin dezake. Horretarako udaletxera, asteasuko udaletxera hurbildu beharko lukete. Han eskatuko izkiote, karneta, familia abonoak ere badaude, eta behar dan dokumentazioa. Momentun kudeatzen da, udaletxeko bulegoetara goizez hurbildu eta entregatuko zaio. Eta tabernak kudeatzeko ikasle batzuk kudeatuko dute, beraien unibertsitateko proiektua gauzatzeko, azaldi gozu pixkate nola kudeatuko den taberna urtengo hontan. Urtero konkursora ateratzen da tabernaren esleipena, aurten jaso dugun eskaintza izan da ikasle talde batena hain justu Arrasate Unibertsitateko karrera berezi bat ikasten dute liderazgoari lotutakoa, eta horiek urtero kudeatzen dute olako antzeko proiektu bat. Eskaintza interesgarria iruditu zitzaigun, jende gaztea da, ilusioa daukate eta nahiko proiektu txukuna aurkeztu digute. Orduan ikusiko dugu, ze emaitza ematen du, baina ilusioarekin mintzat ikusten dira. Bazkariak eta afariak printzipioz egingo ditugu, gero baita ekintzak, lehen esan bezala, ekintzak umeekin jarduerak, mundialaren asuntoarekin zerbait baita sortuko dugu hemen piztinatan, eta gauetan, lehen esan dudan bezala, kontzertu pare bat horrela egingo ditugu udan zehar. Bi enpresa gare eta bi enpresatan batean 14 pertsona gare eta bestean 9 bat.